Durangoko bonbardaketa. Durango lehen mailako bidegurutze batean zegoen eta eskualdeko herririk garrantzitsuena zen. Bere inguruko herrien ekonomia nekazaritzari eta abeltzaintzari lotuta zegoen. 1931an 8.787 biztanle zituen. Errepublika aldarrikatu ondoren, Durangon karlistek jarraitu zuten alkatetzan. Alderdirik bozkatuenetakoak ziren eta. Industriak pisu berezia zeukan Durangoko ekonomian. Bertan zeuden Ferrocarriles Baskongadoseko lantegiak eta biltegi nagusiak. Beste lantegi batzuk ere aipagarriak dira. Olma, Ferretera Bizkaina eta Hijos de Ortiz de Zárate. Bestalde, langile erakunderik indartsuenak honako hauek ziren. Unión General de Trabajadores, sozialista, eta Euskal Langileen Alkartasuna, nazionalista. Anarkistek eta komunistek ere bazeuzkaten euren erakundeak. 1936ko otsailaren 16an hauteskunde orokorrak egin ziren eta Fronte Popularra atera zen garaile. Espainiako eskumak ez zituen onartu hauteskundeen emaitzak eta estatu kolpea antolatzen hasi zen militarren laguntzaz. Bizkaian 3.200 errekete inguru zeuden. Durangoko erreketeek gerrillako taktikak prestatzen zituzten Urkiolan, lotsabarik eta zigorren beldurrik gabe. Mila 1936ko uztailaren 17an, Franco generalak altxamenduari eman zion hasiera, Espainiak Afrikan zeuzkan lurraldeetan. Hurrengo egunean, Molak, Iruñeko kapitain generala zenak, altxamenduaren alde egin zuen, eta ondorioz, Hego Euskal Herria bi zatitan banatuta geratu zen. Nafarroa eta Araba matxinatuen alde, eta Gipuzkoa eta Bizkaia Errepublikako gobernuaren menpe. Altxamendua 3 urte iraungo zituen gerra bilakatu zen. Garai hartan, Legutio edo Villarreal de Álava herria altxatutakoen esku geratu zen, eta gerrako frontea Otxandion eta inguruko mendietan kokatu zen. Gerra hasi eta berehala, Bizkaiko gobernadorearen aginduz, Durangoko udaleko zinegotzi monarkiko eta tradizionalista guztiak aldatu ziren. Hainbat batalloik Durangon ezarri zuten euren kokalekua. Horien artean, Kirikino batalloia jesuitetan, eta beste batzuk San Francisco eta Santa Susana moja egoitzetan. Meses estuvo estabilizado el frente, meses, alrededor de Durango, empezando por Ochandiano, y luego Algueta, Calamúa, Marquina, o sea, toda una circunferencia alrededor, o semicircunferencia alrededor de Durango. Errebolta hasi zen egunetan, Otxandion Santamaina jaiak ospatzen ari ziren. Uztailaren 22ko goizean, Jose Muñoz Jimenezek eta Angel Salas Larrazabal bizkaitarrak idatutako 2 hegazkin txikietatik 3 edo 4 kiloko bombak bota zituzten Andikona plazara. Ekintzaaren ondorioz, 71 herritar hil ziren, gehienak emakumeak eta umeak. Da, egon zan hemen 18 zelan izin zan, Bilboko Garellano, guardia zobilek, guardia da saltuek, danak etorrike, hemen egon zin orduen 7-8 miliarima. Osea, militar da gauza torpa guztize.
Da kamioi eukin dinamikiaz plazan. Da pentseta horien hemen eguela, baina harrapa horien jente inusenti dana. Andrak eta umiek izenak. Ilek, herriko bakarrik zen, berro eta lauen batero, han kontrolek esan plakan. Da niri hilzata zan, ama, 34 urtekue. Aitxe 37 urtekue. Aiztie 31 urtekue. Neba bat 27 urtekue. Da loba bat urte bitxerdikue. Urte batzuk geroago, 1977an, Juan Carlos Lehena erregeak senatari izendatu zuen Salas Larrazabal, eta 1981an aireko armadako kapitain general gradua eman zion. Hitlerren gauza horra zijoala eta munduan guda izango zalaren hotza bazan. Durango, 1936ko irailaren 25ean bombardatu zuten lehenengoz. 4 bonba jaurti zituzten. Euretako bat frontoira erori zen, eta bertan zeuden 12 lagun hil zituen, Gipuzkoako errefuxiatuak eta milizianoak batez ere. 3 abiodero etorri ziren, eta jenti arababan ondo dezer ez dakitzela. Eta hemen bota bien, hemen eben frontosarra, da horreia bat tortile galanta. Etxuri, soldo batzuk, asturiano ezien. Da partidon bat erokien desafio da jente asko frontoien. Da frontoien erdire jaso zan bombie. Ia bat tortila bat itzela. Ni sotano baten egon itzen behar gero, zaparro, moidu egiten dieta horre begire eta orman behokela zatzen pegautego esan. Zatu zan bombi, kontrafrontistik, da orman zulo hundi bat egaban da gero frontoin erdirien arrementau. Eraso honen mendekuz, kartzelan zeuden 22 eskumatarrak kanposantura eraman eta fusilatu egin zituzten. 1936ko irailaren bukaeran eta urriaren hasieran, Mola generalaren erreboltariek Gipuzkoako lurraldeak menperatu ondoren Bizkaiko eta Durangaldeko lurraldetaran zabiatu ziren. Frontea, Ondarroa, Kalamua, Elgeta, Udala eta Otxandio aldean finkatu zen 1937ko martxor arte gutxi gora bera. Da hori egon zan gero, 9 hilabete oso egon zan linea de fuego, Da gu, atagaitu zan emetik, etxi dan abandonaute, refugios por donde sea, camino y manta, a pasar hambre y a dormir donde sea. Negu horretan, 1682 errefuxiatuk Durangon aurkitu zuten babesa. Gehienak Gipuzkoatik ihes egindakoak ziren. 1937ko martxoaren 31. Ikusi nago zen, ariplanuek etorri zina, 4 ariplano neuzizek, eta beste 3 txikizek. Hasi ziren, bomba soltetan, eta gu pentsen genuen papela ziela lehenengotan, baina ez gero papela parek, velozia hartu egin ondizio, desan genuen ez bomba tiez. Mola generalak eraso nagusia jo zuen, iparraldeko frontea desagertarazteko asmoz, Otxandioko fronteari eraso eginez. Espainiako armadako eta Alemaniako Kondor legioko militarrek Bizkaiko barrualdeko herriak ere suntsitzea erabaki zuten probintzia osoa egun gutxitan eskuratzeko asmoz. Eraso hura burutzeko ardura Italiako abiazione legionariaren esku utzi zuten. Bombardamento terrestreko 214. eskuadrilak Saboia 81 pipistrelo saguzarra motako 5 bomba hegazkinekin hartu zuen parte ekintza hoietan.
213. eskuadrilaren helburua Elorrio izan zen. Soriako aerodromotik abiatu ziren goizeko 7:00. Bomba hegazkinetako komandante batek honako hau idatzi zuen. Amaitu dira etengabeko euri eta ekaitzak. Ekintza honekin, bombardaketa serie luze eta gogorra hasiko dugu etsaien posizioen kontra. 18 CR-32 hegazkinez osatutako eskoltak bat egingo du taldearekin Logroñon. Logroño Altsasu Bergara lerroa jarraituz eta ondoren Bergara Elorrio lerroan, goizeko 8:30 formazioak tiro egingo du. Goizeko 8:30 zirela, Durango bombardatzen hasi ziren. Gurutziaga kaletik, Andramari kalerantz, Eskurdirantz eta trenbide geltokirantz jo zuten. Hegaldi bakarrean, segundo gutxitan, 50 kiloko 80 bomba jaurti zituzten. Merkatu plazan, militarrak zeudenez, Andramariko elizpean egiten zuten azoka. Beraz, bombardaketaren unean jende asko zegoen elizpean. Bestalde, Andramari elizan eta jesuiten elizan jendea mesatan zegoen. Erasoaren unean bertan, hegazkin batetik argazki ikaragarriak egin zituzten. Lehen argazkia. Lehenengo bombak Kurutziaga kalean erortzen dira, Veracruz baselizaren aurrean. Bi aldeetako eraikinetan izan zuten eragina eta Kurutziagako gurutzea eraitsi zuten. Bombardaketak kale horretatik jarraitu zuen. Ezkerrean, Garai jauregiaren eta jesuiten ikastetxearen arteko etxeak hartu zituen. Ikastetxea, Kirikino batalloiak kuartel gisa erabiltzen zuen. Kalearen beste aldean, bomba batek Santa Susanako komentuaren atzealdean egin zuen eztanda, eta hori izan zen ziurrenez 13 mojen eta langile baten heriotzaren eragilea. Argazki honetan, bombardaketak oraindik ez du eraginik izan batalloi sozialista batek kuartel gisa erabili zuen komentuaren eraikin nagusian. Bombak oraindik erori gabe daude Andramari eta Kalebarria kaleetako eraikinen gainean. Argazkiaren eskumaldean San Francisco komentua ikusten da, beste batalloi sozialista baten kuartela. Komentu horrek ez zuen bombardaketaren kalterik jasan. Interes estrategikoa zuten elementuak. Eibar Markinako frontera daraman errepidea. Elorriora eta Elgetako frontera daraman errepidea. Bilbo Donostia trenbidea. Bigarren argazkia. Segundo batzuk geroago, bombek Santa Susanako komentua eta eliza, Kalebarriako eta Andramari kaleetako etxeak, Andramariko eliza eta bertako egurrezko atari handia, Udalazoka, automobil batalloiak garaje gisa erabiltzen zuena, eta Mañaria ibaigaineko zubiaren ondoan zeuden Andramari kaleko etxeak hartu zituen. Bombardaketaren beste lerroak gaur egun Montevideo etorbideak estaltzen dituen soroak hartzen ditu, herriko eskolen aurretik pasatuz. Bombardaketa ez da oraindik Ezkurdiko plazara heldu. Interes estrategikoa zuten elementuak. Otxandioko frontera daraman errepidea, Mañaria ibaiaren gaineko trenbideko zubia, Fundiciones y Talleres Olma, Durangoko tren geltokia, Durangoko ospitalea. Hirugarren argazkia. Bombardaketa Ezkurdiko pilotalekura heldu da, baina ez du eraginik izan EAJ-PNV-ren batzokian. Lerro horretako azken bombak Neberseko monjen atzealdeko soroetan erori dira gaur egun Oiniturri kalea dagoen lekura.
Bombardaketaren beste lerroak Ermodoko trenbide pasagunearen ondoan dauden etxeen ostera bota ditu azken bombak. Zelan zirenakaz bajatu gainen bera, atera urten da begitu gainun del lau etorzen ganera da bota bien leleko bombien hasiegaz, geratu nintzen atzeko eskilarapien eskutute. Ni gogoratzen naz, ume txubi, lepotik ebatute butiko txubi, hil jebeen, beste gizonezko bat errametan eskeite, gero eguen beste oin deuen tokizen iturrizen lehen behorri guen. Da, han kiosko bat eguen TV-ek eta periodikoek abe aportuta idien eskeite geratu zen. A mí me cogió ayudando a la misa en Santa María. Era precisamente cuando se habían consumido las últimas vinajeras y en aquel entonces el monaguillo pasaba, según se mira al altar, el misal de la parte izquierda a la parte derecha y entonces el cura cubría el cáliz. En ese momento el monaguillo se ponía de rodillas y yo sentí como un trueno y miré hacia las cristaleras de arriba y vi como si sería un relámpago. Y según estaba de rodillas, puse los antebrazos en la frente, me doblé y me tumbé. Y el cura, un tal Morilla, que era hermano de un notario que había aquí en Durango, pues se bajó la escalerilla y tumbó lo mío. Luego lo que pasó, pues no nos dimos cuenta, pues parece que perdí el conocimiento y cuando ya recobré, pues estaba prisionero. Entonces, el cura y yo estuvimos rezando. Hasta que al de cierto tiempo el cura dejó de rezar. Yo me supuse que se había muerto, como así fue efectivamente. Orduera hasi ziren bombardeoen zanten. Sartu nintzen giltza atien, da jauzi nintzen mostradorea gaina. Antxe egon nintzen, antxe lurruten, da lutze guztiek eta da amaitu zanien, altzen nintzen, da tenatzen portalara, da begitu gora, da zerue ikusten da. Jobe! Euskadi Roja, Bilboko egunkariaren berriemaileak, bombardaketaren ondoren ikusi zuen herria. Jarraian, deskribapen negargarria egin zuen. En la calle Santa María la mayoría de los edificios aparecían destrozados, al igual que la iglesia que lleva el mismo nombre. En el interior de la iglesia cayeron 4 bombas, que hicieron desplomarse toda la techumbre, el coro y varios tabiques. El pavimento estaba lleno de escombros y enormes bloques de piedra entremezclados con el maderamen. La calle Curuciaga fue también una de las que más sufrieron los efectos de la maldad fascista. La iglesia de los padres jesuitas, situada en esta calle, fue atacada de lleno por varias bombas, no quedando nada en absoluto de su bóveda. El coro y el órgano se confundían entre los escombros. El convento de Santa Susana, ocupado por monjas, recibió igualmente el castigo de las bombas al servicio del fastio, pereciendo 11 de ellas y una muchacha. Garbiketa lanei eta hildakoak aurkitzeari albaitarinen ekin zioten. Zaurituak ospitalera eraman zituzten. Zeregin horiek erraste aldera hainbat lagun etorri zen Bilbotik. Bombardeo etorri zen hilak eta hartzetan, plazara, Elixako zera, da naura purtut egon ziren jesuitak eta horra danak, da horra hilek eta eriduek eta. Arratsaldean, laurak laurden gutxiago inguruan berriro alarma kanpai hotsa. 214. eskuadrilako bomba hegazkinak Durangoko tren geltokirantz doaz. Laugarren argazkia. Hegazkinek
trenbideko zabalgunea, trenbideko tailerrak eta Anaia Maristen ikastetxearen ingurunea bombardatu dituzte. Ez du eraginik izan inguruko beste elementu estrategiko batzuetan, honako hauetan besteak beste. Mikeldi eta Ferretera Bizkaina lantegiak, Bilbora doan errepide nagusia, Mendizabalen txaleta, artilleriako kuartela, Hijos de Mendizabal lantegia, Iurretakin lotzen duen Montoiko zubia, Ortiz de Zarate fundizioak, lokomotoreen garajeak. Bosgarren argazkia. Ke ugari ikusten da trenbideko tailerrak bombardatu ondoren. Uribarriko Andramariko elizaren eta Jesuiten elizaren hondakinak ere ikusten dira. Zenbait ke onjok, 213. eskuadrilako hirubonba hegazkinak burutzen ari diren erasoaldiaren hasiera erakusten dute zeharkale jarraituz. Makieraldo, Balsania eta Kastelani pilotuek 100 kiloko 8 bonba eta 50 kiloko 32 jaurti zituzten alde zaharra suntsituz, kanposantutik sartuz eta ospitaleko noranzkoan zeharkatuz. Handik ikusten ben, bombardeoen atzalduko dana. Estazio guztietan aztertu jainen, dana purtu, desertu, eta gero jenti kanpora bildu sartu zen, umik ekin desertu. Da orden abioi etorzen metrailetan. Etorten zienien kasakuek, sartzen genien zubizen azpizen. Da zubizen azpizen egozan losak ipinite, uren ganetik ezin gintzen ibilik, jarri batzuk botata, antxe eta martxeta bienien barriro kanpora. Da larra jente plantetan bagainen, beste batzuk pino dizetara. Ja gero pino dizek eta metrailetan zelan hasi ziren, ja gero bilurtu jen gainen. Dolan egon gainen gu, hainbat egun. Bombardeo egon zan nien, atzaldien, nik zera, anaio moruen, horrek atzaldien nik eskuten esan, idazpitan, bakizuan goizen, idei horan altzautzen gozan, egurraz behien, ez dakizu, zakak egin bilen. Hain azpizen, metrailamentu, ez da izan arrapa metrailamentu, metak egin, idametak, azpizen. Ni bandera nintzen zelan osabie behil zan, da batorrentzen jambo santure, da gure naban topa osabie, berren topetan naban da, danak eusan gorpuz, jambo santu guztia gorpuz beterik, danak trabez batak hilaran ipinik eta bako txaberik izautu zine danokan nahi biltzen ginen, da, alako eramaten, zin naban topau, denaban topeta, pentsa naban da rigor, hainketatik izautu binabela, zehointako diferentik grabite zituen bera betite. Bai egizakoek hainkamisa falta zituen da bezin zin naban zautu. Da zauztien, ez da hemen gure osabi esan dutzen bateri, bai badau, detor zaitzez neugaz, da ezik egun nion da, klaro, zautu neban. Arpegi zeuken, zan garbi-garbirik eta oso-osorik egun. Bai gerritik, ibera hainkamisa falta zituen. Orduen ja, liunperan, joan ginen hortu santure. Ze zauzkoen, handauzela danak, ipinite. Joan ginen ara, eta aizen zan gauze gogorra. Ze gu sartu ginenean hortu santure, orduen ja gaba, orduen gaba, eta jentea joan zan abioaitatik alde egiteko, eta sartu ziren fosatan. Bakizu zer zana guretzat sartu ginenean ikustiaz bakarrik. Are kanporantza doa zela, eta ikustiaz bakarrik zelan fosatatik urtetzeu dien, bilurtu ginen lehenengotan. Eta, klaro, guk ezin argirik emon, ze eskendun jakin non dauen arezioa, euren non dauzen. Ze zauzkoen, izeleike urkiolan egotia, baina izeleike ondino atzera egotia. Baina argirik eta ez emon. Komandante italiar batek honako hau idatzi zuen. Durangoko bombardak